Gure ikuspegitik eta igual guk egiten dugun lanagatik guk enpresetan lan egiten dugu asko, euskara planak kudeatuz, eta egiz esan, ariketa oso ondo etorri da. Ariketa baliogarria izan da erakundentzat, baliogarria izan da aurten bizi izan dugun etxealdi egoera hontan, zeu-zer kolektiboa lantzeko, momentu batzutan taldeak elkartzeko, eta beste lankideekin batera proiektu bat aurrera erateko. Orduan, zentzu hortan uste dut ariketa hau momentu honean etorri dela, bai? Beste alde batetik, egoeragatik, edo hori aztertu beharko da zer izan da, igual ez dira heldu enpresa berri askotara, ez dakit, datu horiek igual ikusi beharko dira zer ekarri duen, bai? Igual egoerak zaildu egin du, berez zaila zen erronka bat, ez da? Erakunde eta entidade berrietara heltzea, bat ez be enpresei buruz gabizenean. Hori gero baloratu beharko dugu, baina printzipioz uste dut, uste dut orain dela urte bi balorazio berdina egiten gendun, enpresetan jendeari asko lagundu dio ariketak soltatzen, hizkuntza ohitura berriak sortzen eta jende berria ezagutzen.